Ezagutzen nauzu? Ni itsasoa naiz. Orain dela milioika urte, lur planeta urez estali nuen behin. Izaki bizidunen bizitza ahalbidetuz. Ordutik hona, denbora asko pasa da, baina oraindik planeta honen ia hiru laurdenak estaltzen ditut. Eta izaki guztiek nire beharra duzue bizi ahal izateko. Askok ez naute ezagutzen. Izan ere, nire parte gutxi batzuk baino ez dituzue ezagutu. Hala ere, nire arima eskaintzen dizuet egunero, zuen babeserako, amaren magalean sentiaraziz. Oso eskuzabala naiz. Nire seme-alabak ematen dizkizuet zuek elikatzeko. Eta gaixo zaudetenean, behar dituzuen sendagaiak ere eskaintzen dizkizuet. Bizirik nago. Arnasten ari zaren oxigeno gehiena sortzen baitute niregan bizi diren alga txiki zein handiek. Boteretsua naiz. Etengabeko korronte eta mugimenduari esker, beroa eta hotza zabaltzen ditut nire zainetatik, klima erregulatuz. Forma eta kolore bitxiko milaka espezie eder eta ezberdinen etxea naiz. Nire altxorrik preziatuena direlarik. Denak elkarren artean konektaturik daude, jakituriaz beterik dagoen sare erraldoi bat osatuz. Pentsa ezazu, nire uretan bainatzen zarenean, olatuen azpitik pasatzean, edo itsasertzetik urrunera begiratzen duzunean, zer sentitzen duzu? Bai, sendatzeko ahalmena dut. Lasaitasuna, ongizatea eta bakea zure barrenean piztuz. Baina, hainbeste gauza ematen badizkizuet, hain ondo zaintzen bazaituztet, zergatik ez nauzue zaintzen? Bizitzeko nire beharra baduzue ere, tamalez, suntsitzen ari nauzue. Gaixo nago. Azken urteotan, nire espezie asko desagertu dira. Nire altxorrak ustiatu eta inoiz desagertzen ez den zabor asko bota didazue. Gainera, klima mantentzeko boterea galtzen ari naiz. Baina, keinu txikien bidez, ni berriro osasuntsu egon naiteke. Eta zuek guztiak babesteko ahalmena berreskuratu. Eskerrak jada badiren egunerokoan ohitura txiki zein garrantzitsuak aldatzen ari dituzten itsas zaindari ausartak. Tokiko, garaiko, ekologiko eta haragi gutxiagorekin elikatzen direnak. Sortzen dituzten hondakinak murrizten dihardutenak. Gutxien kutsatzen duten aukerak bilatu eta hautatzen dituztenak. Baliabide, energia eta ura aurreztu egiten dutenak. Erronka honetan laguntzeko prest, Materreko kideak ere izango dituzu alboan. Indarrak batuz, ontzi berean, guztion esperientzia eta ezagutzak partekatzeko garrantzia azpimarratuz. Norabide itxaropentsu baterako bidelagun dituzu. Zuk ere itsaszaindari izan nahi al duzu? Gogora ezazu. Ni itsasoa naiz. Nik ez zaituztet behar bizitzeko. Zuek ordea, ni bai.